No, egunon, badakizue orain dala egun batzuk enplazamendu bat egin geniola Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Alderdi Sozialistari elkarrizketarako, etxe bizitzaz hitz egiteko gutxieneko soldata minimo propio batetaz, hitz egiteko zaintzaz, hitz egiteko transizioeko sozialaz eta hitz egiteko fiskalitateaz. Bueno, momentuz behintzat ikusi izan duguna izan dira proposamenaren aurrean aitzakiak erakusten dutena, nolabait bere erreakziotan ikusi ditugun aitzaki horiek erakusten dute nola dagoen distantzi bat guk balioan jarri genuen retorika horren eta praktika politikoaren artean, ez? Uste dugu ez dela egokia eta ez dela koherentea etengabe elkarlanerako eta elkarrizketarako apelazioak egitea eta era berean elkarrizketa horretarako dauden aukerak baztertzera edo hoiei muzkin egitea. Eta ez dela egokia beren interes personalak defendatzen dituzten horien planteamenduak besarkatzea eta kontrara herri honen eta herritarren interesak erdigunean jarrita elkarrizketarako egiten diren proposamenak egiten dituztenei nolabait muzkine egitea. Gu konbentzitua gaude Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian gutxieneko soldata minimo bat eta etxera bizitzarako sarbidea bermatzeko aukera realak daudela eta perspektiba horrekin jarraitzen dugu lanean. Konbentzitua gaude beharrezkoa dela eta aldala etxe bizitza merkatua interbenetu esku hartzea etxe bizitza merkatuan emantzipazio prozesuak albidetzeko eta posible dela 2015-eko lege hori eguneratzea bizi dugun emergentzia habitazionalari erantzun alizateko. Gure proposamenak mai gainean jarraitzen dute eta guk jarraituko dugu gure egunerokoan herritarrak eta hauen interesak eta herri honen interesak politiken erdigunean kokatzen. Os decía